betiko lez. Ez dut jarri jastaka, baina bueno, berdin dau, Ctrl C, Ctrl V, lojan tweet. Bale, hau kargatzen duen. Berro da jokoaren soinua pizkat jaitsiko dut oraindik. Opciones del juego, sonido. Hortik. Bale, ea dena hemendik ondo doa. YouTube hasi da, teorian, 10 segundu darama. Bueno, ya entzuten ezin. Bueno, a ver, segundutxu batzuk, dena ondo doan. Bale, dena ondo doa, ba, kaixo lagunak hemen gaude bueltan. Horrein honetan, Crusader Kings jokoarekin, aspaldi dugula jolasten. Zalgu txartu goratzen deko gurtik Nafar Erresumako partida, baina pizkat bertan behera utzi nuen, aldatu zutelako mekanika danak aldatu zituzten, bale? Bueno, mekanika danak ez, espezialki aliantzen movida hori aldatu zuten eta bat baten topatu nuen hor kriston desbera juste bat eta utzi nuen denboraldi batez. Eta horrein esan dut, ba, berarteko dut pizkatxo bat lasaitasunez ikusteko nola doan. Eta pizkat jaka ulertu egin dut edo eta pizkat erakustera noa eta ja pizkanaka horrela eramateko berriz ere gure Nafar Erresumako partida. Bueno, hau da gure erregea, 71 urte semea, akatu egin behar izan dute emazte hau, beste emazte izateko eta gure odoleko seme bat ateratzeko, baina oraindik bi seme gatzen zizkigu akatzearen alde, inoz duela akatu nahi, baina bueno, ez dakit eskondutak izango dituen edo ez, ez. Bale, argi eta garbi zerre daude, nola ez. Seme hau ez, seme hau lehendik ez, gainera zurazki izango da hartuko duena gero oinorretza, beraz, momentuz hor. Bueno, gu gara Desmondeko erreinutzu hau uste dekugu eta hemengo hau baita ere. Bale. Eta gure buru da momentuz Irlandako erreinua sortzea, gero ja Eskoziak eta Britania Handia konkistatzeko. Pizkat komplikatuago izango da. Irlanda nolgoaz pizkanaka, ja Irlandaren... Beitu, Irlanda ditu... Bost erreinu gupi ditugu, beharko genuke hirugarren bat, lortu beharko genuke. Ja... Erreinu edo titulu hori sortu bat izateko. Berez. Edo usurpatzeko da horrelakoa, ikusten deko gueneko eta mazortzia behar ditugu 13. Osea, minimo 51% eta falta zizkigu guzti horiek. Bueno, Zildara dagoera... Hau da Zildara... Goikoak, goitik uste dut dara Ausraitz dagoela albean... Iru, lau, bost, 6, 7, 8, 12, bale. Osa, bale, 13 dira danak, eta kontratu behar ditugu gutxenez erdia, eta bat gehiago da, 6, 7 kontratu beharko genituzke. Baditugu bost, ez? Iru eta bi bost. Hemen ere erlematu aldiktugu hauek. Ui, jona zen. Zeme bat jaio da hortik. Bueno, ea gure aita hiltzekotan dabil jada. Bueno, gure erregea, gure oraingo erregea, egia esan da. 71 urtekin ja nagusitxoa da. Hostia! Hostia, Eskoziarekin, txo! Egin da buena, oraintxe bertan. Hostia puta! Hauekir, hostia! Hostia puta, Eskozia, txo! Sartzen ari da hemendik... Fuerte. Eskoziako erregea... Bueno, erreginak azunetan ditu 2.300 bakarrik. Ostia, ba, ez ditu ia tropak. Erregea. 5.400.
landare ez ditut lopa asko. Osea, ni ditut lo mia 800 eta ditut pare bat, osea. Honekin aliantzan dekogu, uste dut. Ez bana iltxarto. Formazioak, todos diplomazia, ez dago. En fin. Ostia. Agritu nago hartatu dana, Zaiten nahi naiz sortzea hemen zera. Rebindikazio bat. Baina ez dut lortzen. Eko komplikatua ematen nau. Barrezkoa da, bai hor sartola izateko. Horrein pizkat aldatu egin dira movidak. Es por la gloria de Dios. Representaron un pasajero que se lo pague la iglesia. Kauen, nik ez dute ordainduko. Vale, hemen sortuko dugu orain dirua dekogula. Hemen sortuko dugu beste herrizka bat. Dago beste gaztelu bat. Herrizka diru gehiago emango digu. Ba ez, gaztelu bat, herrizka sortuko dugu. 79, vale, datorren urterako. Herrizka sortuko dugu, tropa diru gehiago emango digu, tropak B. Nivel gutxiagoko tropak, baina bueno. A ber, gazteako erregean nahi du con mi nieta. Vale. Con mi nieta por parte de... Es que ya está aquí destador de Montre. Ángel esaten ditiko sin tierras. Principios hau da garatuko dena lurri gabe, gure seme hau dena gure dino retxartuko du. Beraz, dagolako jarrita daukat primogenitudean, bale? Erleinuko legeak... Hemen ez, hemen... Hemen, ionertan dago, agnazion primogenitu hau da. Edo norar dezake, osea, bai mutiak, bai neskak, baina lehenengoko izango da, bale? Emakumen kasuan, osea, mutilek, printzipioz mutila izango da lehenengoko hartuko duena, eta mutila segotekotan, emakumea izango da eta lehenengokoa. Bale, horrek da nahi duena esan, horreintza bertan, lege hau kasu honetan. Nafar resuman adibidez ezberdina da. Nafar resumak emakumeak gizonak bezala hartua zuten poterea eta bar. Jakin dezazuen. Kuriositatea beko zue, kompratuko dut. Opa, tena ondo doala. Bai, tena ondo doa. Posten nau. Vale, orduan, gauza da, erreklamazioa lortzea. Nun baiten. Baina lortzea. Nik uste nuen ez matxina bat dago, ziurazki askatzeko zonaldetxo hau. Ea lortzen dudan Irlandako reinua sortzea. Hori da pizkat helburua. Eta gero hortik ja Eskoziarekin sartzea. Izango etxateko rengo puntu interesgarriena. Gaztela, bueno, Espainiaren kasua, bueno, dabil Gaztela, Nafarresuma, Gaztela hemendik, Galizia... Bizkaia Galiziarena da, ez dakit nola demontle lortu duen. Idea putarik ez. Bartzelonako kondadua ez da existitzen, Aragoi geratzen da hemen. Frantzia dago Bretaña bere ganatzen, bueno, ezke hauek matxinatu egin dira, eta, bueno, Frantzia bere ganatu du. Hau da, Erromatar Sakro Imperioarena. Edo zen gutxenez, edo jarraitzen du izaten. Bale, oza, gauza... arraro batzuk. Sicilia, beko bota Siciliarena da. Gauza arraro batzuk gertatzen ari dira, bale? Osea... Nahiko arrarak, baina bueno. Ai, ama. A ber, gainera dirutza nahiko txo lortzen ari gaude, hori hona da. Dirua gordeko dugu gero zeizka berri honetan mantentzeko. Igual egiten dugu hemen, hau jarri gutu, horrenean ditugula egin postu komertzialak eta fortalezak.
Baina, bueno, motu zon mantenduko dut. Me hace una carrera eclesiástica. Oh, hombre, que sí. Estoy tan alegre. Veneno, mi cuerpo es... Vale, y... Vale, egin zaigu RGA. Talentos tácticos militares... Victoria en el campo de batalla, vale, que así sea. Vale, renda demasiado alta, hori orain konponduko dugu. Reino de Escocia, adibidez, pues, hau, jarriko dugu, edo hau, ni zer dakit. Hemen, a ver, mayordomo. Jarriko diogu... Tiponeria adibidez. Hau, eta hemen... Hau. Jartzearren, ez nago hor... Hemen investigazio komunikoa, hemen... Hemen teknologikoa. Investigazio militarra. Vale, eta orain, vale, hori da. Gure seme hau, dela gure odoleko semea, hartuko du izango da urrengokoa tronua hartzen. Eta ja... Dekogu ja... Lortut salbatzea lurraldea lehen. Sartu dute hau, berri hau, ez dudala ondo ulertzen, baina, bueno, vale. Ikusten dut hemen generalak eta bar jarreal direla. Komandanteak eta guzti hori. Hau adibidez. Eta orain, gure korteko beste bateri, kontuz ematen duzunarekin ez eman dukatuak, bale? Irlanda daude, kondaduak, dukatuak eta erreinuak, bale? Eta gero imperioak. Orduan, dukatuak dira txikiena, esan dezake, bueno, gero dago herrizkak, eta, oza, alkateak eta obispatuak, bale? Baina, kondadua izango litzateke adibidez, Desmondeko kondadua. Vale, kondadu bat da. Dela, hau, kondado de Desmond. Vale, aldiz, dukatua izango litzateke, hau, kasu honetan, hauek hiru. Hartzen dituena, Desmondeko kondadua, Ormondeko kondadua eta, hau nola ditzena, Tutmula esaten den bezalako dukatua. Eta izango, kondadua, eta hortzen da, dukatu bat. Dukatua, kondaduaren gainetik dagoenez, norbaiteri dukatu ematen badio zue, automatikoki zuen erreinutik kanpo joango da. Beraz, erregea, kasu honetan momentuz, mantendu behar du dukatuak bere tituloetan artean eta kondaduak beste batzuei eman, kasu honetan errendadea jeisteko. Vale? Aldiz, Irlandako erreinua lortzen dugunean, erreinuak mantentzen badugu, mantentzen dugu eta dukatuak eman alditugu. Eta imperia, Britania handiko imperio dugunean, erreinuak eman alditugu, baina guk imperioaren izen hori mantentzen dugu guretzako. Kasu honetan, momentuz, dukatuak ditugu, eta kondaduak eman barrizkogu, edo norri. Adibidez hau, sopesi dago, otorga titulazen dago, eta emango diogu adibidez, kondado de Breifne, hau. Sartu gaitugu pormenoreak guretzako moidak ezeratzeko eta bidaliko diogu. Eta listo, errendadea konponduta. Ahora tienes un nuevo heredero, vale. Eta hemen hauek bi erreklamatu alditugu. Baina ondo, Eskoziarekin momentuz ez gara sartuko. Osea, erreklamatu alditugu, guk orain garenak, honen aita zanean, semea, hemengo emakumearekin eskondu zuela, semea ez, aita, honen aita zegoen hemengo emakumearekin eskonduta, eta bere aita, honen aitite hil zanean, hau bereganatu genuen. Bueno, aita eta ama. Bereganatu zuen, porque honen deukatua zen, honen ama zen hemengo nagusia. Bueno, movida, odoleko movida guzti horiek, daik zenez, bale, orain, dirua edo... Momentuz dirua jarriko diogu, porque borrostu nahi dut.
Besterik gabe. Bale, seme bat izan dugu, gudoloko beste seme bat, eta jarriko diogu beste emakume batekin, nonbaiteko emakume batekin. Indartsua da, Leinstein. Bale. Adibidez honekin. Eta lan lortuko dugu, ziurazki lortuko dugu, gero eta horren saltoalde izango genuke, ez du hartuko Eskoziaren atal bat delako, bale? Baina eskontxarekin lortzen dugu agresio paktu bat, ez agresio paktu bat, bale? Eta gero, jabein hori eginda, ja, aliantzat sortu aldugu, bale? Hau da, era berria aliantzak sortzeko. Baina momentuz, hor utziko dugu. Eta ia... Eskonen hauek Eskoziatik atartzeko. Inútil y enfermizo. Bueno. Tu regente. Hostia. Regenterekin gaude. Tengo pruebas y refutables de que mi regente es malversado dinero. Txar, gure regentea deirua botatzen badu. Hemen nara magut demora asko eta ez du ezer lortzen. Hemen. Eso zer lortzen duen tipo honen kontra. Generoso contra avaricioso. Vale. Eta lortzen dugun beste probintzaren bat edo bereganatzea. Beste bi minimo behar ditugu. Eta Irlandak behar ditu lau izan da beste 3. Terminada, vale. Vale, Bale, hemen sartu behar dugu norbaiti jartzen diogula Villa de Ros. Korte Oneri. Ez, Oneri honek badauka. Badibidez hau kartzelar. Hau me da norbete. Está haciendo que Lin. Koitadua, erregentearen moida, erregenteak ez dituzten. Haze kabroia. Villa de Ros. Ala, fuera. Gorain gure regentea, libateko alkaltea da, bueno, sin más, movida kenduta, arazoa kenduta arditik. Hobekuntzak, hasiko gara... Vamos a la ciudad, hau egiten. Hasiko gara hori egiten. Bai, aizenak aldatu ez eskio eta bar. Ez inkapaz, osea, ezin dugu gudak egin, ez ezer horrelakorik, gure... En fin. Eta Eskozia sartu da honen kontra. Eskoziak asko fastiatuko gaitu, Boa, eske beitu 7.000 tropa, tío. Nik aterako te ditu.
Hementxe. Porque Eskozia baliteke hemen izatea... Muida nik orain txerten Eskoziaren kontra ezer gutxe egin dezakedala. Vale. Behin hori eginda, muros la ciudad. Tamaño del leva, ingresos e impuestos. Mercado de la villa. Lehenik eta behin. Botxa, pali, osea, bereganatuko du hau be, Eskozia benetan. Buah. Txarto pasatuko dugu Eskoziaren kontra, Komprobat, zeu... Independentzia! Flipauta dago tipo hau. Sobre la gente vuelve contra... Madre mía, Eskozia dago, Kriston. No es canciller, vale, ondo. ¿Hile eginda? Bueno, vale. Gauza rara gertatu da oraintxe bertan, baina, bueno. Zenbat urte ditu 11. Oso gazte. Agente nombrado. Eta argitarrik bera naia da bere momentuz bere herederoa. Mariscal. Vale, mariscal orain mayordomo, canciller, mayordomo. Hau jarriko dut momentuz. Eskozia kriston armada dauka, baina kristonakoa. Toda gente. Akatu egin dute? Baina... Hostias gertatzen ari da.
Buah. Escocia potente dabil, Escocia potente, Astilla de la ciudad, puerto, nada. Guardia de la ciudad, campos de reunión. Entonces dago diru gehiago inbertitzeko. Escocia potente dabil. Potente sartu da bat batean lurralde honetan. Irlanda maitean. Alandare bi, lau, bost, bale, bi guetako hiri daude eta bi lortu behar ditugu, bai Eskozia, bai neu lortzeko erreinua. Guzti hau da bat eta beste hau da beste bat, ni daukat hau eta hau. Bera izan dezake hau eta hau bere ganatu, ziurazki. Epa. Zurpera bidaltzen digula, apa ez. Eta nizko ez sartu da hemen gudan. Ostia puta. A ver, itxoin, eman... Porque badirudi Eskozia kriston... Dago gudan... Haiekin eta hauekin. Ba, eske Eskozia... Claro, hau izango du mengo titula eta hau lortu bere ganat, eske... Kriston jakean sartu gaitu, orain txertan Eskozia. Ezin dugu ezer egin. Gainera. Diru aurreztu eta prestatu txarranerako dain dezakegun gauza bakarra. Eskozia saliatuak ditu, porque... Komplikatu egongo da. Inglaterra... Reino de Inglaterra, bale, baina diplomazia, guda eta bakea. Ez dauka inolekin aliantza, bale. Garrantzitsua da hori jakitea, porque baliteke gutxi barru guri tokatzea Eskoziaren kontra burrukatzea, eta hori movida hutsa izango da, Hutsa eta burruka bizia. Bale, bakea egin dute eta jarraitzen du bakarrik. Bale. Ondo. Ez momentu hor mantenduko dugu. Hau dauka orain txertan kriston garrantzia izan behar ditu gutxienez. Bueno, ez bere, anaia beodolekoa dalako, baina... Dauka, kriston garrantzi izan behar ditu seme pare bat minimo, gule odola esgaltzeko, nesetan nahi izan, gule odoleko nahi izan. Eta, ondo prestatuta atera behar da, burrukerako besteak beste, porque... Ostia. Ez naiz konturatu, tio, ez naiz konturatu.
no danak. He decidido instituir la ley de autoridad de la corona alta en el reino de Escocia. Dado que es una de las leyes de la corona y tú eres un elector formado de Escocia, puedes votar aunque no seas vasallo mío, aún tu rey. He decidido instituir la ley de autoridad. Ignorar. Segurazki hobeto etorriko zaigu ignoratza oraintxe bertan. Hemen zer segun haien... claro, errizka. Etorri. Horrizatxoa sartuko dugula. Beste mila, un soldado. Ostia, eta justo, claro, aprobetxatzen du Eskozia gure kontra sartzeko. ¿Qué más? No, Escocia, no, vente. Cacho cabrón. Es que Escoziaren kontra ezin dute zer egin, tío. Vale, itxoin. Iko dugu atarako naiz. Lehen konpondu dut era honetara gauzatxo bat. Porque esan dut antzeko movida bat lehen. Kargatuko dugu ahi ez partida hau. Egiten dudana gure erreinuaren gatik, Mentxertan horrendik ez gaude diplomazia. En guerra con, vale, no, anterior. Cargar partida, orduan, hau. Vale, hau, ondo. Jugar. Frontxa kriston matxina dauka hortik sartuta. Vale, hemen izan dugun movida ez nez konturatu dela honegatik. Vale, tipo hau. Transferir vasallaje. Oneri. Eta tipo neri. Tocar título honorífico, no. No. No, posteko. Eta hemen. Hau zebera, ez dakit, bat jartxarren. Vale. Apositago, beraz bertan bera egingo du. Eta hau. Momentuz. 26 mañana, es que es tío. Ez da ona, baina bueno. Brave. Transferir vasallaje. Listo. Eta lan kentzen dira movida batzutan. Eta era honetara kendu diogunez selecciona un paseo para transferirle a Granada.
Ah, hostia, eman diot. Hostia, vale, erratu naiz, osea, kendu behar diot. Ciudad de Brifi y baronía de no sé qué. Mira, ahí nos quedan. Vale, erratu naiz. Desafecta un vasallaje. Selecciona un vasallaje a desafectar al conde. Lugar título honorífico. Sucesión. Condado eta dukatuak. Es que txarto, gurekin txarto eramaten diren tipoak. Conquistador extranjero, tipo de gobierno erróneo. Deseo el título de ducado de Connacht. Connacht nirea da. Ani nahi dut, tipo neri eman, bera posik egoteko. Ez usten. Connacht. Beste opzioa da akatzea, baina ez dugu bez ematen aukera hori. Gaudelak dekogulako regentea, besteak beste, eta hori kriston movida da! Saiaje... Aguantar. Amairu urte ditu gaina gure errega, me cago en tal. Bueno, sorte ese eskatu aldugu 300 diru hartu mertzenarioak baita ere. Ez dago bezain hain txarto, baina... Agortzen dugun hau. Osa, bezedez, bilakatu nire basaioa, berrezkoa du. Madre mia. Odola galtzen dabil, tipo hau. Ez. Nire dinastiakoak dira. Vale.
Eskal komplikatu dago kauza, Osa, ez pentsa... Niz baino errazago dagoenik. Hoi da dekogula regentea. Eta gure semean mabostu, amasi urtetara ez dela nagusia. Kaso ikusle maite hori. Vale. Hoi da... Eta gaina esan eskadiko hoi da, alde batetik hori, beste alde batetik... Beste alde batetik tipo honena. Hombre, bat lau igoko du eta minuziroan gratuko da, beti izango da askoz ere... Zailago. Es que sin duda, es que no lo podemos ni encarcelar. Gente cabrolla... Eta kodigo pariat, porque holan gutxenez, pizkat zailago izango da... Corona, bueno. Eta ea erortzen dut momen bat, gutxenez, lurralde bat. Hemen Dukatonekin usurpatzeko Eskoziari eta guk geratzeko. Eta holan, era horretara. Bale, gure, mazte 14 urte, guk 14 baita ere. Esan bezala, no, 5, 3, 2, 5, bueno, ez dago txartu armetan eta bar. No fastidies. Sin duda hau galdu, porque, vamos. Bestela bi nahiak hiltzen badira... Oso fastiatuta gaude. Bere anaia zenbat urte ditu? Ondo, urte bat! ¡Qué bueno! Ah, ez bost urte, vale. Ondo, horrek posten dago gehiago. Alanda ere... Bala, maseirekin ez dut bilakatzen direla nagusi. Eskale izango bandu emongo nioke nahi dauena, eta holan ja posik egongo litzateke, eta listo, eta moida guztiak konponduta, baina gauza da 16 urte egin behar dituela horretarako. Eta egin nagusi eginda, bai. Bera, bat dugun tornaren bat edo pista Eskozia fastiatzeko, porque Eskozia laintze bertan dauka guregan kriston abantaia. Ah, ondo! Eskozia gerra deklaratu digo oraintxe bertan. Eta gu 2008 tropa bakarrik. Ezuek hobeto kendu, erritik. Vale. Desmond nahi du. Desmond eta beste hau. Zutuko gara hona zuzenean. Ba, 8.000, hor datoz.
Ba, libruen horiek eta hartuko dugu mertzenarioen artean. Dorrotamar eta hogei. Ostia, landa ere, 7.600, ez gaitu ematen... Ematen digu... Joa, eskero izango dira berrogei, ¿sabes? O sea, es que... Ufa. Cagada. Es que... No, de Fedach. Condado de Fedach. Vale, Fedacheko kondatua momentu batetan, ba ez nau asko larritzen. Baina, no, saituko gara gure lurraldeak babesten. Eta gure helburu eta. Gure egin beharra, hobeto esan da. Diru pillo ordaintzen dugu, Osea, pillo. Eskosari paliza bat ematera, kauen dio. Espero teltzea diru gabe geratu baino lehen. Eta, zoza esaten dik, que ez da, holan izango. Galduko dugu argita garbi. Palizón. Vale, enviar. Administrazioa. Emboscada bat hor. Eta ia. Victoria. Mertzenariak aserretu egin dira. Ez igolako ordaindu. Arlandare hau galduta dago, Osea, espetxa irabazi altugunik. Handale, Fedach hori ez nahu asko larritzen galtzea. Hori da nahi dutelako. Cabrolla. Baina, bueno. Ez que ezin dut beste... Eskoziaren konta ezin nahi sartu oraintxe bertan. Eta ja pila dirutza sortugu gainera, hila de Dios. Vale, zazpiko bueno, me gustó mientras duró, esaten den bezara. Matxina bat dauka hortik Eskozia, hori ondo despistatuko ditu. Eta orain hau, de puta madre. Puta pena, beto esan da. Zopak gora momentos, porque gehiago. Baina egiten dudan 2000 soldaduren kontra.
badirudi galdu dugu. Eskozia kabroia. Zigaitu super txarto. Diogenes. Ez que ez ditugu ez da. Ez ditugu ez da soldaduak. Nola egiten dut nahi, tipoen kontra. Holanda ere zortzireun ez dira soberan. Komplikatua jartzen ari da gauza, Vale, ondo. Ondo, oppimaan datorkigu. Legatori primero datorkigu. Vale, matxinada, osea, sartuko zuraski galduko dugu burruka. Baina min nahikotxo jaso dute. Bueno, nahikotxo. Vale, semea. Vale, oraindik ez, semea ez, joder, anaia. Eta ez ditut aliatuak, hor da movida. Vale. Hau, eskonduko dugu, matilinealean. Zer urte argi eta garbi, badibidez. Benavente. Barcelona. Adibidez. Ja. Zain suposatu datoztela. Hemen ez dut ikusi Desmondeko tropak zeintzuk diren. Pena da, Pena da.
Gogora errekuperatzen. Vale, errekuperatzen gaude tropak, hori ondo. Zuen erregea, itxuli da! Minus hogetan, hau! Bale, askatu egin dugu. Ez dena ezin izan da... bale, ezke daude. Lurraldatxok ez dena haienak, bale. Osa ez dena gure. No es apropiado. Mira la verdad, hostia. Aguantatu behar dugu pizka, porque bestela 1500 tropa horiek 1300 ondo rekuperatzen gaude, tropak hori ondo. Ez dakit hor mantenduko den tipoa, haien armada edo 1200, 1500, bale, bai badakit galdu dugula. Hain txartan deko guaien baino tropa batzuk gehiago, 1500, beno, guazen haien kontra. Armada matxakatzera. Batzutan taktikako holan dira, irabazi alizateko. Hostia! Vale, a ver. Ezin dugu osko zere gehiago galdu, Eko punto kritikoan gaude oraintxe bertan. Hobera ere, rekuperatzen ditu, bale, osea, seguru bada hauek... Vale, ondo. Oiix! Ase gutxi falta izan da. Ase gutxi falta izan da, txabal. Hemen joango gara armadaren bila, zuzenean. No, etorri ona. Ongi. Irabazi dugu. Torriko gara. Suposatzen dut torriko direla. Beraz. Mis arcas están vacías, pero la iglesia es rica. Hombre, obispa kurak eta badakote kriston dirutza. Hombre, aprotxatuko gara horretaz. Vale, haien bila, de seco, o sea, rápido, rado, veloz, con el viento de otoño. Concertan en el flanqueo. Por Dios. Ongi. Zatuko gara hauek bereganatzea kostatuko zaigu. Baina, bueno. Haren ere topak pizkate rekuperatzen ditugu.
Beren izango litzateke beste askatzea lehenik eta behin. ¿Pero qué dices? ¡Pero si es un puto crío! Uy, va la hostia. Zenez espero dut hemen. Eta galdu dugu. Qué bueno. Ahí va la hostia. Ikusi behar dana batzutan, txabal. Rechazar. Nada, pues no, Ikusi behar da Nacho. Benetan. Flipanta gertatu da nagintxe bertan erregea hiltzea. Vale, eta orain ona. Txenez armada ona dekogu. No, tipak ordainduko dit. Tipak ordainduko dit. Vale. Tipoak ordainduko dit, benetan diot, tipoak ordainduko dit. Eta egingo dut tipo hori nire eskakizunak betetzea. Hau da gerren daukaten mobilak, bale? Kontan behar esan duzu. Horregatik ni Total Warren joztu danean ez dut guztoko eromate erregea hor, a lo loko. Ez dut Total War Warhammer, bale? Porque excepzio bat da, baina orokorrean ez dut guztoko lakoak egitea. El cocinero me acusa de robar galletas. El jefe de espías insiste que le he robado la pluma y me acusa de provocar un montón de diabluras así. Por una vez era inocente. Vale. Ongi. Ona, ja armadarekin akatzen bukatuko dugu. Ui, ies egin dago. Ona etorriko gara hauek bestea beganatzeko.
Vale. La orden de prueba se ha creado como teutónico desde el hospital. La orden teutónica, vale. Así como así, amabi egunero, osea. Hilabete batetan birritan, lasai, vale. Vale. Eta orain ja, ofrecer la paz. Ale. Solucionado. Atxilotuta. Tomar por culo. Baina, kriston mobidan gaude oraintxe bertan. Beste bat! En fin. Noiz ikasiko dute kabroi hauek. Vale, a ver, lasai egon behar gara, Osea, ditut bi atxilotuta, tío, osea, benetan. Ai, mamma mia! Nik zer egin dut hau? Jasotzeko, benetan. Garai hobeagoak ikusi ditut, Garai hobeagoak. Da, claro, nahi du tukatu guztia. Argi eta garbi, baina nik ez diot onartuko hori. Nik, barentxe bertan tropak behar ditut, armada hau aurre egin ahal izateko. Ezakit nondik aterako diren. Cortar las prelevas. Vale. Hemen daude baten bat. Zo garai txarra bazaten ari naiz, Benetan. Ez dut hau sufritu, orain arte. Ja seiehun eta laurogei.
Mi señor, decente. Vale. Joder. Benetan. Benetan, zelako... Eta espero dut gehiago ez egotea, porque si no ya me meto un tiro. Karai asko zero behagoak ikusi ditut, Gutxienez irabazten goaz gu da, hori hona da. Onto sartuko gara zuzenetan. Bost eta hemen minus 0,3, bale. Lehenago lortuko dugu gutxienez bat askatzea. Bueno, pizkataztuta neukan be, eta garrantzitsua da teknologia gora eramatea. La gente. Garai oso txarrak, benetan. Oso txarto pasatzen ari naiz. Garai gogorrak dira hauek. Baina gure herria beti bat eginda dago. Hori da garrantzitsuena, bat eginda egotea. Ni ez nago moida gehiagotarako. Nahiko txalokat matxinatuekin. Venga. Ahí en contra. Tutillo. Vale, hau da, edarea, sí, vale. Ez matrilinear, vale, bai, orduan bai. Bai, hasiko gaituzte. Baina gutxigatik, Ez pentsa...
pizkatu, pizkate nahiko kutre dator. Baina zazpireun, venga, sartuko gara. Sartuko gara laguntzea, laguntzera, zehatzera irabazten. Venga ya, hombre! Es que esto acá el tercero de Gorik. Buen Diógenes. Amadako itadu hori. Ezin dut eskatu dirutza, ezta? Lehen eskatu dut. Garai oso txarrak. Irlandarako. Hiru lagun. Gaixo guztioi. Mi esker egoteagatik, edo sin duda bota txatetik, Ai, ama. Garai oso txarrak, Garai oso txarrak. Haien erritmoa da, 3,8 gurea. 3,8 pizkatxo bat gehiago, baina... Malditos infieles... Garai oso txarretan gaude. Eta ia galtzekotan. Zakit beraren kontra joan. Edo ze hostias egin. Botako naiz. Osa, lo loko. Venga. ¡No jodas, tío! Venga ya, hombre. Venga ya. Oh. Eskatzeko garai, orain bai, orain bai. Zerako tentsioa daukadan barruan, dio! Txini soldaduak pakean, eta nire errurrak be. Joan hemendik, hombre. Tako estrategia berri izate irabazteko, benetan. Pena huntza ematen nire armada. Posten nagoen bat jende gote ikusten, benetan. Ordu hona, iru eta bosten artean, edo lauak eta 6-en artean, dera, hartutu dudana, ordutegi ona. Ai, ama, zerako gogorra den errege baten bizitza. Ez dela posible. Ez duzu ikasi nor den hemengo erregina kasu honetan. Darama dugula 7 urte gudan. Ai, ama.
Deus Vult. Eta bost, iruta hamar, ondo. Badu errekuperatzen. Ez bat ditu. Batxereun da... Mis arcas están vacías, pero las de mis vasallos están llenas. Konturatzen zari moeda guztiaren arazoa ezta. Nola dagoen gauza, gaintze bertan. Vale. Neskatu hau ez badu aurrera eta ez badu seme bat izaten gutxienez, odola galdu ditzakegu hemen, eta... Bretaña hemen sartzen, pero que cojones, hemen matxina izan dute, ondo. Lortu bat dugu askatzea ja, bai edo bai, porque si no... temblado por... ¡Venga! ¿Qué me estás contando, tío? Flipatzen da oraintxe bertan benetan. Benetan, ni flipatzen dago oraintxe bertan. Ni flipatzen dago gertatzen ari denarekin oraintxe bertan, osea... Hori ezin dute zer egin. No, bai, lortu dituzte batzuk. Bueno, zer gutxi egin dezakete. Nik flipatzen dago gertatu denarekin, benetan. Bale, orain galdera da, semean, seme berrean ikusiko dugu reodolekoa den edo pizkat galduko den edo moeda guzti hori, eta zuena da odola galtzea. Ikuste dut hau, orain, eske ez dakit, gordeko den como pariente edo orain nire bilakatuko da zuzenean nire odola, nire... Ez dakit azaltzen nahi zen. Jo mental... Ezin dugu hartu... Hartuta dagoelako... Ondo dago ia... Vale, ona, ya, pero de ya.
Soy valiente. Ai, matxina dago ja. Gehiago ateratzen nahi nahu nire kasietatik. Gehiago. Vale, hori da jakin nahi nuena, gure odolean bilakatu dira zuzenean, vale. Concertar esponsales, matrilineal. Ez maia nahi dut, hemen, matrilineal, taka, eta ona. Vale, zuzenean gure odolak bilakatu badira, ni tan mal. Kastillakoarekin. Cagando hostias. Gainera matrilineala, osea... Matxina dau ja oso luze diardu. Complots. Gure, en fin. Minus 6,4, vale, ondo. Eskatzen joan behar gara, arla hauek urrea be dirua rekuperatzeko besteak beste. Porque... Eskozia matxina da potentea dauka, Arretzen nau. 6,1. Bueno, saiatuko gara. Con las notificaciones. Zenbat armada izan dezakegu, vale. Zakizin urtetan bukatzen den, baina gero dakit... What? Gero dakit pasatu aldala Europan Universalistauko partidara. No tendré eso jamás. Momento, retreat. Vale. Vale. Tein hemen hasiko gara. Ostia, ez digu ematen, Eta, vale, hau, hemengoa berenagatu behar dugu. Egia da, astuta neukan. Beten ez dakit ze demonte egiten duen hortik sartuta. Has matado a mi sobrina, cabrón! Ikasiko dau zer den onda, tipo honek. Nire kontra matxinatzea. Si ahora me vienes... Ya. Claro. No, orain... Gio, sartuko dizutana... Alboan tokietatik.
Ostia, estiu ematen... Vale, las. Vale. Ostia, mazta dekogu... Hostia, deko... Vale. Más te van a escatuarlos, chaval. Más te van a escatuarlos porque te crujo. Y la familia estoy ignore, escuchen. La familia vamos, sakrato es urrengokoa. Va a ser pusteron tibonek. No, chocho, Oregón. Perfecto. Atxilotu dugu, hori hona da. Eta orain hona. Jagaratzen diren... Cabrón. Vale. Zeu adibidez, eta hemen... Zeu. Canciller, zeu. Armada en kontra, zuzenean. Gaina moral erdia dauka. Vale. Opa. Vale, horrendik ez du onartuko. Kostatzen ari du, baina... Hor goaz. Hor goaz. Hor goaz. Pizkanaka, pizkanaka. Daramagu igual 10 urte, gura honekin, 20, amapiku, idea putarik ez emat urte daramagun hemen. Despacio no trabajo durante el leozo de tropas. Vale. No sé cómo Saspi, 0,0. Brevilla, Susanea. Institut ez da ikusi nahi. Hago kristongoak ditut, tipa bat txilotzeko, pikutara bidaltzeko. Ez, etorri, etorri. Editorial vaya a la paz, enviar, listo. Kostatu zaiguna matxina da hau, Hostia. Kostatu zaiguna. Esko zabe da bilor kriston matxina batekin.
ditut, Concertar responsables. Zenbat urte lau. Bale, ezin dugu, bale, mendik. Ba, gutxienez. Ezin dugula inorekin. Karo, atxilotuta dago, egia da. Fuera. Nola bat gutxiagoa. Lortzen dugu pizka bat lasaitasun garaitxo bat. Ja behingoz. Horendik eta egin zebe trono hartuko duen semea argi eta garbi askatu beharko dugu. Prioritate absolutua dauka. Eskozia hor dabil matxinada horrekin edo ez dakizen bat matxinada dituen Eskoziako erregeak. Bakarra, baina dauka dabil potente, 5.000 soldadu eta honek 3.000, ostia. Mintzen dabil, Eskoziako erregea arazoak ditu hor. Mi señor, que viva el goce de la moneta fresca de la reina. Vale, eragina askatuta. Urrengokoak dira semeak. Vale. Por 46 de oro, vale. Berdin zait, nahiz eta rotazio ordaindu, probabilitatea dauka. Primogenitoa. Hombre, beste alde batetik hartzelan seguro egongo da, ezin dago ejekutatu nien daukadalako bere... bera nire kontrolpean dagoelako. Bestea, nire hartzelan. Mariskal, zeu. Bueno, ea lortzen dugun ja, garaia, bizkat... ondo, presentara legal... Vale, bueno, berdin dau. Orain hemen, guda deklaratu dezakegu, tipo neri, baina... Alendik eta egin zeu, alendik entuko zaitugu eta ona sartuko zaitugu. Tipo neri ja gerra deklaratu aldiogu. Ja, obviamente. Vale. Ja horrekin, ja gero usurpatu diogu Eskoziari dukatu hau. Kostatu dena. Garai oso txarra izan da, oso txarra. Tipo honek zenbat soldadu ditu? 2.200 guk. 2.300, 2.700. Vale, ondo. Vale, lortu du, jarriko dugu lain administrazioan. Lan pizkat erretlopa batzuk gehiago batzen dira, ariona da. Pizkat errazago iraziko diogu.
egia esan da adiera gaitzen duguna, osea. Vale. Oneri, teklatuko diogu guda. Tropak atera. Bederatzi. Bien sortzireun. Ondo. 3000 soldadu, ez dago bat ere txarto, 3000 egun. Haien bila. Eta garbira bazita. Eta orain, ona. Hau guztia bere ganatzera. Nora hoa, atxo! Zure lurralde orain gurea bilakatuko du. Sei, 3,1, vale. Zurte da, 1000 eta zer urte, 1000 eta 205. Bueno, ez da txarto. Txienez lotzen nahi dugu pizka bat Eskoziari behi fastia. Hostia, Eskozia baitu dira bazten matxina da, txarra. Ondo, seme bat izango dugu. Berriz ere. Acorralar y ejecutó a las bandas de ladrones que... Vale, ondo. Suert como largo eta sortzi. Mengoko gazteloia gure menpe. Ondo. Responsales. Hemen egingo dugu beto. Matrilineal. Austria. Koira. Honekin. Ondo. Eskontza galante izango da. Ja. Berdin gauz. Ongi. Armada ona. Bizko. Justo. Ondo. Si justo ven ya hor gudan. Venga ya, hombre. Bueno, pero inside. Total. Una berriz. Rengo bere ganatzera, -6. Joango gara irukoizten dugun armada hori matxakatzera. Vale, eta orain ja bere ganatuta. Vale, honetaz ez larritu, lautik dekogulako, beraz ondo. Vale, armada fuerak. Eta hau lortu dugu, beraz orain, ez bana hiltzarto, konado de Osrei, de Iurbe, konado de Laintzaz, orain, krear, ez dago eginda. Bidira eta ezin dugu sortu. Behitu, ostia, orduan hori Eskozia dauka putada itxela eginda,
Hor Eskozia dauka kriston putada. Osea, kondo berdin, bi direlako. Kondo Eskoziarena da. Eta hemengokoa Duka dute Ulster. Aha, vale. Aha, ke putada. Ezin da sortu bez Eskozia, hiru lurralde berditu hor. Bata hoiena da, bi Eskoziarena eta ez da inorena. Bueno, tipo hoiena, baina como si no fuera de nadie. Ah, ke putada. Ze putada hutsa dokan hor Eskozia, chaval. Ondo, posten nau. Eta lurralde, eta gaztelu hau da, osea, herri hau da jende cuentas con Eskozia, que cabrones. Gaina ni gastatu dut dirua egiteko eta bestei ordaintzen diela, kabaino. Bueno, hauengatik daukat reklamazio ni odola dagoelako, baina, bueno. Ezin dut egin, porque, claro, nire semea itxoin, atxilotuta dago nire semea, nire ez dut eskatu. Vale, ondo, ordun. Zure burua eta nirea. Ez du nartuko, que cabron. Ikasi dut, odol berberekoa kalera, txo. Hemendik egingo dugu, zenbat urte dituzu lagun, 8. Zup. Mesetaz izatea, beste nonbaitekoa izatea. Urteak izatea, joe. Humilde, cante. Amable, cobarde. Paciente. Vale, honekin geratuko gara. Vale, ondo doa. Orain, lasaitasun pixka bat, ez dago bat ere txarto. Moia da Eskoziaren kontra sartzea. Eskoziaren kontra sartzea izango da kriston movida. Kriston movida. Eskoziaren erreinua barko genuke behar bada Inglaterrarekin aliantza bat edo nonbaitekin Eskoziaren kontra egin ahal izateko. Bueno, beste lurralde bat gutxienez sortu dugu Irlandako erreinua. Beste batekin lortzen dugu 50 baino gehiago. Osea, hau lortzen badugu, jazta. Oh, itxoin. Vale, bak ez egin modudan. Eta bi, eta hiru, zazpi. Liberación. Vale. Ez nuen atoko aduketa, erantzita esponsales. Zeu eta nire alaba. Eta zu nahi, que cabrón. Zergatik ez, tio, itxadago izan litzateke. Zut eskatzen hor materialen izatea, baina... Joder... Pena ematen dit, Beste aukera da... Akatzea. Akatzen badugu...
¡Wow! ¡Wow! Vamos. Está... Sí. Ahí txiko dugu. Hau. Si no me consigue. Qué pena me da. Vale. Es más inútil. Vale, hemen konplotearena. Hombre, sartuko. Bere herederua danez, nireko bat hiltzen bada, bere ganatzen dugu. Eta lortzen badugu hori, gure bere ganatuko dugu, lurralde hori. Eta interesgarria da. 3, 4, 5. Eta ditut, ja, oin bat agurretik noa. Baten bat automatikoki gure alde ez, bare, uneko 18. Buenas noticias, mi cómplice me ha hecho saber que sería una tragedia. Vale. Ondo! Eta horrekin ya esto torzuko... Bueno, sortza... Buenas noticias, parece que el pequeño conde aún no había aprendido a volar. Del tubo Vale. También ahí... Baina... Ah, vale, saskatuta dago, ja. Vale. Responsales. Seu. Ñogas. Bueno, ez da atera justo nahi nun bezala, baina, bueno, gutxienez gure odoleko pertsona bat sartu dugu hor erdien tartean, ja da. Eta hori, ja, ona da. Pentsatzen duen, ja, automatikoki gure lurraldera pasatuko zuela, baina, bueno. A ver, Komplikatua dago, osea, badeko goiaia hor, dana, badago jaia. Hemen daude Eskosia nahi du hau, eta dagoen kontra. Horrek eta ikusten da nori irabaziko duen. Boa, kriston. Gauza da, moia da hau irabazten badu Eskozia, irabazi aldi da, izango duelako derecho de iurbe, delakoa, beste lurralde hori irabazteko, eta hori kriston puta da, porque azkenean Irlandako reino lortuko duelako Eskoziak, eta... Se acerca un viejo sacerdote para ofrecerse un exorcismo. Ah, me da igual, porque también el reloj es paranoico. Ay, ama. Complica todavía la cosa.
Bale, bakean utzi dute. Bale, seme bat izan dugu orain. Hau. Zeu? Nire semearekin. ¡Zituzten! ¡Qué putada! Ostia, Suetzia desegin da. Ia. Bueno, Noruega dago konkistatzen. Ah, qué mal. Txin orduan, eskonduko dugu bada espada. Zero, ezta? Zero, vale. Zero. Ceceante. Rusajona. Bueno, garai pizkat lasaiagoa. Ez dago batere txarto. Hau ja berak antugu bagenu, bila izan litzatekea rebordau. Baina, ezin izango dugu hori ikusi. Porque nik errekado batzuk egitera joan behar naiz. Eta pena ematen dit, porque hain ondo goaz bat batean erain. Petu 1000 soldado. Esto hartuko está, ni por unas ni por otras. Koitadua. Mara. Vale, es que no se me ha acabado hindú, joder, de 4 de junio al 27 de octubre. Joder, yo. Cago en sos. Se pena. Hor reivindikazio lortuko bagenu, izango litzateke ja la hostia. Mode guztean ni eta Eskoziaren artean geratuko da. Eta mar. Eta ditu ja gure erregeak. Jo, 8000 soldado, chaval. Diru asko beharko genuke bere kontra joan baino lehen. Eta hori oraintxe bertan ez da posible. Jo será capaz de eso. No. Sorry, onto gomenazai, Elizarena ez da nire gauza. Bueno. Hemen falta zaigu hemen errebindikazio bat lortzea, baina hori ja komplikatua izango da, komplikatua, denboraren gauza bat. Nik ezin diot horrez ere egin. Eta Eskoziarekin momentuz ez dut nahi sartu nahi, porque... Naiz eta hauek hiru lortu aldituan, porque tengo derechos. Venetia, esan egongo da naiz, hor mantentzen da. El reino de Veneto. Sacro imperioarekin da hil.
Potente. Garai hauetan nahiko potente zen. Dinamarka. Kristonen garai honak zituen baita ere. Eskozia. Ai, Eskozia. Eta viste que te ve. Bretaña. Oh, beitu. Nafarra, ostia, Bizkaia eskatu da. Eta lortu de Aragón también, chaval. Hostia. Vale, itzuliko dugu dirua. Amenazas. Esto va a ser en 15. Vale, a ver, tipo acá tocó luego. Vale, osea, opari bat bidaltzen zenbat gustatzen zaigu, berrota, vale, dirua behar dugu, hori hasteko. Hostia, está el gato, vale. Egon. Gauza gehiagi aldi berean. Ja! Hemen. Tega guerra. Igual lortuko dugu ikustea eta guzti, Ba, eta gero, hemen. Bia regalo. La unilla soldadu onartu dau. Ez da temat gehi osatu dezakegu. Vale, listo. Toiekin ja, soberan. Vale, eta lurralde lortuta armada hau eskapatzea. Kabum. Kabuen sos. Noraino joan den. Koitadua. Vale, listo, eta nahi semea. Eta nahi semea jartzen da bere tokian. Gurekin txartola ematen da, baina jazta mehatxo bain zuzena. Irabazi dugu. Txilotuta. Euneko eun. Jode, zeharin. Patzi, bale. Preganatuta, ongi. Fuera, hau lehenik eta behin. Bale, orduan, orain guaz ona. Korte. Oneri adibidez. Acá título magnífico. Votos, nada. Está título hacendado. Clip por menores. Moigo adibidez. Hau. Tikonel. Orain entregatu duguna. Condado de Desmond, condado de Con. Condado de Ticonel. Vale, listo. Eta orain teorian, ez banabil txarto, sortu aldugu ja erreinuko titulua, baina behar dugu 358 diru.
Beraz, hori bien eginda, hori bien lortuta ja izango genuke Irlandako reinua ja sortuta, bale? Hori da aurrestea, besterik gabe, beraz, hemen utzuko dut. Ja, behin hori lortuta izango ditugu ja iurbe delakoagatik beste dukata gure menpe, izango ditugu, eta lazi asko zerekin gu batetan saltzeko pitin bat errezago izango da. Alantere, arrumadak beharko ditugu. Eta bai, honekin lortzen du Irlandako erreinua sortzea, hasi nik nire kontura hemengo kondadu honekin, eta ja lortu da nahi nahiko luzea izan da. Bueno, este dut gorko saioa, lehendik eta gordeko dugu, guardar partida, Irlanda, guardar. Ni joan behar nahiz orain errakadutxo batzuk egitera, txakurraren txako osabat hartu behar dut eta abar, gainera mama ditu behar dut, beraz, besterik gabe, espedut gustuko izan duzuela, bak izan behar duzue, zaindu eta horren arte landok. Agur!